etxe bat sortzea, beste etxe guztiak hor daudenean, aspaldi betidanik lekurik ez, eraikitzeko zerotik hasten den ezer. Nork ez du merezi aukera bat, lau horma zarago doan etxe batera bizitzeko, sutondo baten epeltasun goxora itzultzeko. Zalantzaren lurraldean oinak elkarlotuta dantzatzera, kondenatu zituztenei. Paperezko harresien eta etengabeko guda baten enpeli zirenei, herri hau denona da, zuek gu gara. Zaila den etxe bat sortzea, beste etxe guztiak hor daudenean, batzuentzat eraiki zen, baina denon lekua hemen, babestu dezagun elkar. Zalantzaren lurraldean oinak elkarlotuta dantzatzera, kondenatu zituztenei. Paperezko harresien eta etengabeko guda baten menpe bizirenei, herri hau denona da. Zalantzaren lurraldean oinak elkarlotuta dantzatzera, kondenatu zituztenei. Paperezko harresien
natzea, ta benetan dakit, urruti iristen, salto bakar batez, egan egitea. No, I'm sorry, but I made my choice. I refuse to fly without you high. Ta zaila da orain, gauaren itzaletan, begiak itxi eta ondoan esnatzea, ta benetan dakit, urruti iristen, salto bakar batez, egan egitea. Nik ez dut ahaztu nahi, ta ez dut ahaztu nahi, ta ez dut ahaztu nahi, ta ez dut ahaztu nahi. Begiratu orain, ta esan ez zaigula, azken egaldi hura, ekaitzatean joan. Oh, oh, begirada bat kalean, bitzi txusiren artean, irrifarre konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan, ta esan dezagun argi, ez zarela behar beste egiten ari. Ez esan baiet, ez esan baiet, ez esan baiet. Legedi berriak idatziko ditut azaletan, behintzat irakur ditzazun biluzten auzunetan. Aginteak men egiten dizunetan, aurkituko nauzu hemen, izango naizkenen. Ukitzen den gorputzoro, mintzen den bihotzoro da nirea. Ustelduko zaitu, libratzen zaituzten kartzeletan. Ustelduko zaitu, libratzen zaituzten kartzeletan. Amaitu da eiza, luzegia da zure krimenen geriza. Bizi nahi du libre, zure legeen kontra, zure usteen kontra. Langileria antolatu. Gizartea eraldatu. Bueno, egun berriro ere, hola, hombre batek esaten du, hombre, el mago, bai. Juan esertzen, mesedez, Juan zegoen leku hartzen. Bai, mesedez, Juan zaitezte bakoitza zegoen tokiatara, Juan leku hartzen. Kaixo berriro. Zer moduz, bueno, eta lehen, bai, esko oraindik jendea sartzen ari da, bai, Juan sartzen, mesedez, Juan sartzen. Eta sartzen diren bitartean, oso, no? Bueno, Jon, ez dakit zuri izena esan duten ere, ez dute zer esango eta eskua emango diot. Eskerrik asko, Jon, egiten duzuen lanagatik, txalogroa, Jon, eskerrik asko, Jon.
oraingoan adi egon naiz, eta isilik egon naiz, eske profesional bat naiz. Bueno, jaun Andreok, ja eserita zaudetela lehen kostatu zait, bueno, Josebak lagundu dit, orain, bira, Joseba joan eginda eta guzti, ja ez dago esan du ez bestela magoak aterako nau joan egingo naiz. Orain bai eskatuko nizueke, behar dut, ez da magia bat egiteko, hau da nire azken aurkezpena da hementxe, boltza honen gainean, es la última participación que voy a hacer encima de este escenario, así que quería hacer algo más lúdico, egin nahi dut jolas bat, joku bat egin nahi dut, zuek guztiokin, bale? Baina horretarako bai behar ditut lau laguntzaile, esan didate hemendik prest egongo sinatela, zuek ez dakizue, baina esan didate ez ditut izena goratzen, baina lau pertsona behar ditut, orduan, bat bi, hirugarren filan dagoena, zuri izena? Zu, bai. Igor, begira, Igor, eta berondoan dagoena, eta etxean dagoena, eta berondoan dagoena, oixe, lau. Etorri, bai, etorri zaitezte, txalo, fuerte bat eurentzako. Oso, no voluntarioki ateratzen dira gainera. Etorri mendik, eskailetatik gertu zaudete gainera. Oso, eskerrik asko. Oso, no, zelako encerrona, eskerrik asko. Bai, etorri mendik, aurrera. Bai, Josebak esan ditzuek ateratzeko, bai, oso, no. Zuri izena? Igor ere? Igor, parkatu, eta zu? Egoitz, parkatu. Igor, Egoitz, jarri filan aurrera begiratzen, bale? Igor, Egoitz, Ane, eta Jone. Jone, nik aurpegia ikusi dizut, eta nik badakit Jonek ez daukala batereko gogorik hemen egoteko. Jarri duzu aurpegi bat eskerrik asko, Jone, ez da eserra raroa, bale? Jolas bat egiteko. Jone, Ane, Igor eta Egoitz eta Igor, parkatu. Bueno, mikroa daukat, baina ni ari naiz esaten. Bueno, berdin dio. Bi galdera dauzkat zuentzat, oso errezak, ez zire de nota ni nada. Lehenengo galdera da, guazen igual pizka zabaltzera zenatoki oso luzea da, eta horrela profesional banda izela. Oso, ondo, perfecto, horrela, begiratu horra. Jone, Ane, Egoitz eta Igor. Bi galdera, oso errezak. Lehenengo galdera, zer moduz marrazten duzue? Jone? Gaizki. Bueno, erabiliko dut mikroa, ja daukadara. Oso gaizki. Oso gaizki, bale? Nik ere oso gaizki. Zuk ere oso gaizki? Gaizki, bale, bueno. Gezurtero. Baina itxon, hau polita da. Bigarren galdera, begira, Igor, bigarren galdera da, zer moduz esaten dituzuen gezurrak. Orduan, Jone, gezurrak zer moduz? Nei notatu ite zait. Notatu iten zaizu. Zurian, Gaizki esaten Nik ez dituzu. dakit. Zuk ez dakizu? Ez dakizu gezurrak esaten, edo ez dakizu nola esaten dituzun. Ja, y una mierda. Bueno, eta zu? Ni ez dare. Ez dakizu, ja. Bueno. Eta zer egiten duzu hobeto orduan, marraztu edo gezurra, ez da. Begira, jolas bat egingo dugu. Euretako bakoitzak egin beharko du marrazki bat, utziko dizuet tablet bat, utzi, gero itzuli bat dizkidazu, utziko dizuet tablet bana, tablet horretan egin beharko duzu marrazki bat, eta gero gezur bat esan beharko duzu, nik azalduko dizuen nola oso erreza da, bale? Eta ikusiko dugu ea zer egiten duten hobeto, edo gezurra esan, edo marraztu, bale? Jone, Ane, Egoitz eta Igor. Bale, orduan, tablet bana utziko dit, hortxe dauzkat, mentxe utzi ditut, begira, oixa, tablet bana, bale? Langileon prekarietatea, tablet bana, oso da, perfecto, orduan. Piskat populistak ere badira, bueno, orduan, bakarrik dauka Paint instalatuta. Ez dauka besterik, bale? Hartu, Ane, zuretzat ere, eta Jone. Eta hor marrazteko noski errotulki bana behar duzu, Orduan, mentxauzkat errotulki batzuk, ez hasi margozten oraindik, bale? Hartu errotulkia, errotulki bat, eta errotulki bat. Orduan, ni aurrera begiratzen egongo naiz denbora guztian, bale? Zuek horrela jarri arbela, eta egin behar duzue bertan nahi duzuen marrazkia. Edo nahi baduzue, bueno, nahi duzuena, ez dut piztarik eman nahi. Nahi duzuen marrazkia, baina garrantzitsua da jendeak marrazki horrek ez ikustea, bale? Bale, orduan jarri horrela, bai, kamarak daude, kamerei ere eskatuko dizuet, pues atzetik ez etortze, oza, horrela egin, bakoitzak nahi duzuen marrazki eta importantea, lau marrazkiak berdinak ez izatea. Hau da, zuk ikusten baldin baduzu, Egoitzek txakur bat egiten duela, zuk egin lepo luzea eta egin jirafa bat, bale? Oso, perfecto. Nik ez dut begiratzen, atzekoi ere eskatuko dizuet ez txibatzeko, eta ez firmatu, importante, ez jarri zuen izena, bale? Importantea da, anonimatoa mantentza marrazki horietan, bale? Hasi margozten orain. Zer simplea, ez egin oso landuta dagoen zer. Eta margozten duten bitartean, nik magia bat egingo dizuet zuen guztiontzako. Flipatuko duzu, begira. Honekin, begira, flipatuko duzu, begira. Uaaaaaa! Toma ya! Hugo ari da pentsatzen, he venido desde Argentina para esto. Sí, Hugo, estés donde estés. Begira, ez! Ez dute bukatu oraindik, ez? Jope. Bueno, begira, egin dut, hau luzatuko dut, onarte, atzamarra, hau, luzatu, 20 zentimetro. Vale? 20 zentimetro.
Hogei onarte, begira, Bat, bi, eta hiru. Luzatu da! Ez, etxalotu hau, venga, bukatu zuen, venga. Bukatu dute, ja? Amaitu dute? Bai, ez? Venga, joan bukatzen, zeo zer, simplea esan dut, madre mia. Jazta, bukatu dute. Bai, perfecto. Errotulkiak ez ditugu behar ja, errotulkiak mesedez. Errotulkiak nire esku, hori da, perfecto, nire eskura hortxe. Hori da, hoxe ondo. Lau errotulkiak hementxe, eta baldurrera, beti botatzen dut. Eta orain, hor dagoena Igor da, erratzen ez banaiz. Igor, zure arbela pasatu egoitzi, zuk hartu bi arbelak, zure bi arbelak pasatu Aneri, eta Anek pasatzen dizkio 3 arbelak Joneri. Eta Jonek 3 arbelak, hartu, porque Jone bestela erortzen dira lurrera, bale? Jone, hor dauzkazu, ez da? Bai, eta nahaztu arbelak, nahaztu, orden aldatu horrela, ez dakigu zeinek egin duen zein marrazki, bale? Jazta, Jone, horretan zabiz? Bale, eta utzi arbel guztiak lurrean buruzbera. Buruzbera arbelak, zuk pinoa ez egin, zuk normal. Oso, perfecto. Begira zelako baldintza, bakoitzak egin duzuen marrazki bat, jendeak ez daki ze marrazki egin duzuen, baina zuek badakizue. Orduan, orain joango gara marrazkiak banan-banan erakusten. Erakutsiko diet lehenengo marrazkia horrela jendeari, eta gero zeuei ere, eta galdetuko dizuet ea zuek egin duzuen, bale? Bueno, ez dizuek galdetu, euskeraz badakizue laurok. Nabiera, bai, euskeraz bat. Vale. Galdetuko dizuet ea zuek egin duzuen, ¿vale? Les voy a preguntar si han hecho el dibujo, lo enseño y les pregunto. Eta beti erantzun behar duzue ezetz. Siempre van a tener que contestar que no. Es decir, norbaitek gezurra esango du, ¿vale? Eta saiatu behar gara asmatzen nor, ¿vale? Hori da jolasa, ese es el juego que propongo, intentar adivinar quién es el mentiroso, ¿vale? Beti erantzun ezetz. Eskatzen badizuet ja egia esatea, orduan bai ja egia esan, baina beti ezetz. Ulertu duzue? No, ez duzue ulertu. Nik galdetuko dizuet, eta zuek beti erantzun behar duzue ezetz. Bale? Jone? Ez. Ane? Ez. Egoitz? Ez. Igor? Ui, egindu hola, egindu amagito, Jone, Ane, Egoitz? Ez. Te pillau, bale. Egia da, arrazoi duzu. Bale, beti ezetz, bale? Bueno, hortxe, bale. Ez eman pistarik importante, zeuen marrazki erakusten baldin badute, segin, porque bestela ja badakigu, bale? Ez eman pistarik, bale? Ikusten duzue kamara? Mira. Relasizioko orain dago, me cago en el mago que se quede quieto. Bueno, begira, lehenengo marrazkia, lehenengo. Ui, oso polita, oso bukolikoa. Da, etxetxo bat eta txakurtxo bat, bustan luze batekin, oso bukolikoa. Ez eman pistarik. Norbaitek marrazki hau egin du, txakurra eta hor etxetxo bat. Oso, no, perfecto. Horrela. Oso, no, perfecto. Zu izan zara, Jone? Ez. Zu izan zara, Ane? Ez. Zu izan zara? Ez. Norbaitek gezurra esaten du. Zu izan zara, Jone? Ez, beti ez, Zu izan zara, Ane? Ez. Zuek badakizuen orden gezurtera nik uste dut harrapatu dudala. Hau, patronalarekin eta batzarra dituzunan oso, azkenengo ronda behar dut, baina nik uste badakidala norri izan den. Jone, zu izan zara? Ez. Ane, zu izan zara? Ez. Zu izan zara? Ez. Zu izan zara? Ez. Ikusi eskuak. Ikusi nola dituzten eskuak laurok. Iskutatuta, boltsikotan sartuta, bertsoa botako duela dirudi, Jonek horrela Anek dauzka oso iskutuan. Urduri jartzen garenean, eskuekin ez dakigu zer egin. Horregaitik, teleberrian ibiltzen dira demora guztian con el bolígrafo. Ez dakitelako zer egin eskuekin. Anek eskuak iskutuan dauzka. Nik uste, hau, Anek egin duela. Ane, hartu. Eta orain, egia esan behar duzu, Ane, zu izan zara? Arrapatu zaitut, Ane! Eskerrik asko, Ane. Itzuli zaitezke zure tokira. Eskerrik asko, Ane. Jone, hartu dezakezu hurrengoa mesedez, eta erakutsi guztioi. Erakutsi guztioi, erakutsi horrela. Oh, míralo! A eskala 1-1, gainera. Zu izan zara, Igor? Zu izan zara, Egoitz? Zu izan zara, Jone? Zu izan zara, Igor? Zu izan zara, Egoitz? Zu izan zara? Ikusi eskuak berriro ere iskutuan, ez dakiela zer egin. Azkenengo, Jone, zu izan zara? Ez. Zu izan zara, Egoitz? Zu izan zara, Igor? Ikusi oso zenbat denbora behar izan duen ezetz esateko. Igor esango nuke oso marrazkigile ona dela, baina gezurretan ez du oso ondo egiten. Nik esango nuke hau Igor izan dara. Zu izan zara, Igor? Eskerrik asko, Igor! Mila esker, eskerrik asko, Igor.
Urrengoa, Jone, hartu urrengoa, eta erakutsi denek ikusi dezaten. Klasiko bat. Klasiko bat. Bai, hau da, karo, ez dakiten, karo, kanpoko jendea dago, Argentinatik eta etorritakoa. Eure badaki hau existitu egiten dela, guk oraindik ez daukagu oso argi. Es un ser mitológico, el sol, bueno. Zu izan zara, Jone? Ez, zu izan zara? Ez da, no? Que ba. Zu izan zara, Jone? Ez, zu izan zara? Ikusi hanka. Urduritzen hasia dago, baina nik uste, egoitza hasieratik dago urduri. Jonek ez du bere gorputza aldatu hasieratik onarte. Eskua geldi, hankak finkatuta lurrean, joduda dauzkat, Egoitz, zu izan zara? Ez, zu izan zara? Azkenengoa behar dut. Jone, zu izan zara? Ez, zu izan zara? Berak ez du marrazkia begiratu. Berak bai! Ez daki fijatu zareten. Berak begiratu behar izan du, ziurtatzeko, bere gezurrean sartzeko. Nik uste, nahiz eta bera dirudien gezurteroa Jone dela. Jone, orain egia esan, zu izan zara? Bai! Bai! Eskerrik asko, Jone, mila esker, librea zara. Eta Egoitz! Txaron, zurea egingo dut pizkat alderantziz. Jakingo dut, asmatuko dut, nork egin duen marrazkia ikusi gabe. Evidentemente. Horan zurekin pizkat alderantziz egingo dut, begira. Egoitz, jarri hortxe, zutik, niri begira. Look into my eyes. Eta hartuko dut horrela, folio txuri bat, eta errotulkia. Horan zurekin, pizkat alde, ea ateratzen den, hau bukaera da, nire azkenengo partizik, horregaitik zozer berezia egin nahi dut. Imaginatu hemen arbel handi bat dagoela, horrelako txuria edo, nahi duzun kolorekoa. Baina zure irudimenean bakarrik, solo en tu imaginación, una pizarra enorme, y que en esa pizarra aparece una mano y va pintando el mismo dibujo que has pensado, ¿vale? Esku handi batek, marrozten du bertan, zuk egindako marrazkia. Mugitu gabe ezer, bakarrik zure irudimenean, Vale. Hasi orain. Yo no te he dicho nada, Egoitz. Horrek atsedenaldian ez du bakarrik kafe hartu. Hortxe. Egoitz, hartu zure marrazkia, parkatu. Eta bat bita hiru esango dut, eta hiru esaten dudanen erakutsi, bale? Bat bita hiru, erakutsi. Egoitz! Ikaragarri ondo egin duzu, eskerrik asko, Egoitz. Txalo beroa beraren zadian ondrok, eskerrik asko, eta beste bat arte. Agur! Igor! Mila eskerri Manol, zure magiagatik, eta orain batzorde eragilearen kudeaketa txostenari eginiko erantzunak entzungo ditugu. 12 eskualde, 3 federazio eta iparraldeko arduradunak igoko dira beraien erantzunen berri emateko. Eta hasteko Gasteiz, Gernika Durango eta Ibaizabal Nerbioiko eskualde arduradunak igoko dira. Mesedez, igo zaitezte. Aurrera, Bego Vázquez, Gasteizko eskualdearen izenean. Eguerdi on guztioi, gaurko honetan gutxi bi esaldi ekartzen, batzorde eragileak aurkeztu duen kudeaketa txostenean irakur daitezkenak. Egoeraren larritasunaz jabetu eta mundu hobeago bat eraikitzeko konpromiso militantea berritzea eskatzen duen unea da. Elaren ustez, beste mundu bat posible da. Eta Gasteiztik hitz horiek gure egiten ditugu, eta berresten dugu norabide horretan sinesten dugula. Txostenaren irakurketa interpelatzailea da, baina aldi berean, bultzagarria ere bai. 45 orrialdetan 4 urteko jarduera laburbilditzea ez da lan erreza, baina egindakoaren benetako irakurketa bat da. Lortutakoa jasotzen du, bai, baina
baita falta izan dena edo oraindik behar bezain garatuta ez dagoena ere. Autokritika ere bada, eta hori da bide zuzena. Puntu horietako bat da prekarietatearen aurkako borroka. Aipatzen den moduan, kanpaina bat jarri zen abian ohiko dinamikez kanpo antolatuta, baina haren garapena mugatua izan da. Ondorio garbi bat ateratzen dugu. Prekarietatea ezin da albo batean landu. Negoziazio kolektiboaren bidez jorratu behar da. Lantokietan, gatazka konkretuetan. Hori da sindikatuak benetan eraldatzeko duen tresnarik indartsuena. Gasteizko eskualdetik txostenean jasotzen diren hainbat puntu positibokin nabarmendu nahi ditugu. Lehenik eta behin, eskerrik eta aitortzarik handiena proiektu hau osatzen dugun pertsona guztiei. Militantziari gabe, ela ez litzateke existituko. Bigarrenik, martxan jarritako antolaketa prozesuak planifikazioa, sindikalizazioa eta lan egiteko moduen sistematizazioan egindako urratsak. Gehiago lan egitea ez da helburua, hobeto lan egitea da gakoa. Hirugarrenik, pertsonak zaintzearen aldeko apustua. Osasun psikosozialaren inguruko lanak, bajen estaldura eta egitura zaintzaileak ezinbestekoak dira militantzia egingarri bihurtzeko. Puntu horiek guztiek interpelatzen gaituzte zuzenean Gasteizen. Aurreko kongresuan, belaunaldi eta genero berrikuntza nabarmendu genuen. Baita prekarietatearen aurkako borrokak aintzindari izan ziren adibideak ere. Aldi honetan, esan dezakegu Gasteizen ondo dakigula zein garrantzitsua den taldeak eraikitzea, eta taldean lan egitea ez dela antolakuntza eredua soilik, baizik eta borroka egiteko eta elkarri eusteko modu bat. Adibide batzuk partekatu nahi ditut, gure eskualdean sektore, enpresa handi eta txikietako borrokak hala nola, Aizialdea, Eskuhartze Soziala, Testilla, Ute Mediterraneoko Ibaiak, Altan Bernedo, Ute Anbiza, Bitaldeen, eta beste hainbat izan dira talde lanak emaitzak ematen dituen adibide argiak. Gauza, hitzarmenak sinatu ez ditugun sektoretan edo enpresetan ere esaterako, Arabako metalgintzan edo Atusan, baldintzak hobetzea lortu dugu. Badakoago gauza batzuk pendiente, ostalaritzakoa adibide. Akordioa lortuz gero, Arabako patronal klasikoarekin 15 urtean sinatzen dugun lehen hitzarmena izango litzatekeena. Edo, Arabako egoitzena, probintziako hitzarmena lortu arte geldituko ez garena. Elak benetako erreferentzia izaten jarraitzen duelako. Jakina, hobekuntza aukerak ere badaude, planifikazioan sakontzea, militantzia dinamikak indartzea, eta zaintza eta antolakuntza tresna politiko bihurtzea da erronka. Y para terminar, es mi último congreso desde este balcón, así que permitidme dar un dato que nos llena de orgullo. Gasteiz es hoy la comarca con más afiliación de todo ELA. En este periodo intercongresual hemos crecido en casi 1000 personas afiliadas. Superando ya las 14.500, un tercio del saldo afiliativo de toda la organización ha salido de nuestra comarca. Zorionak a todo el equipo. Indar hori ez da kasualitatea, lan kolektiboaren, konpromisoaren eta sinesmeraren ondorio zuzena da. Badakigu zertan gabiltzan eta norantz joazen. Horregatik guztiagatik aldeko bozka eskatzen digu. Gora Gasteiz eta gora ELA! Eskerrik asko Bego, eta orain jarraian Uri Irigoraz Gernika Durango eskualde ordezkaria dugu. Aurrera Uri. Egun on guztioi eta bezarkada handi bat kongresu honetara aurreratu zaien guztioi eta batez be Gernika Durangoko militantiei. Hasteko eta txostenaren balorazio egoki bat egin ahal izateko, derrigorrean aipamena egin behar dotzegu aurrien dekogun testuinguru ilunari. Munduan gertatzen ari dana dramatikoa da. Kapitalismo basati honek gure eskubideak esterminatu nahi ditu. Eta horren aurrean sindikatuaren beharra aldarrikatu nahi dugu.
Gure aurrekoek gerra frontetan faxismoari aurre egin eutzien moduen, gure militantiek egunero lan zentru eta enpresetan faxismoari aurre egiten dotzie. Hor bebai dau gure borroka. Zoriontzekoa da, egin dugun lanari esker, langileen estatutua aldatu alizatea. Ondo dakizuen moduen, oin, hemengo hitzarmenak lehentasuna dekie estatuko hitzarmenen gainetik. Eta horrek erakusten dozku, mobilizazio sindikalak eragindako presioak duen garrantzia gauzak aldatu alizateko. Argidekogu tinko jarraitu behar dugule lan horretan, borondatea egotea bebai borrokatu egiten dalako. Ezkerreko alderdiekin ekin izen dugun postura kritikoa guztiz beharrezkoa da, edo behintzat kontraboterean oinarritzean dan sindikalismorako. Azken urtietan hartu da biezan erabakiekaz, behin eta barriro lerrokatu diez EAJaren politiken alboan. Edukirik gabeko adostasunak irudikatuz, zertarako eta gatazka soziala neutralizatzeko. Baina batzuen desmobilizazio nahien aurrean, arrotasunez esan aldogu guretzako azken lau urtiek aktibidade handiko urtiek izen diezela. Urtietan jaso izen dugun greba mailarik altuen eukin jogule, eta hori dalata, lorpen handiko negoziazio kolektibo garaia izan da. Egize da, hori izen dela posible gure jendearen esfortzu eta dedikazioari esker. Zorionak bihotzez, elako militantiei, zuek egindako lan apartak ekarri gaituelako gaur onartino. Urtietan sinatu barik egon diezan hitzarmen asko eguneratzena eta edukin ona dekien beste hitzarmen asko sinatzera. Bestiek beste, hor dekoguz, AKT, Zekosa eta Ibaitorren adibideak. Eta egindakoagaz oso harro gagozan arren, negoziazio kolektiboaren atalean 2 puntu dekoguz hobetzeko. Alde batetik, ambizio gehiago erakutsi behar dugu eskatzerak orduan, ondo dakizuen moduen gaur pobri haue gara aberastasunaren banaketan, horregaitik eta konplexuri barik exigenteagoak izan bar gara, eta bestetik, genero ekitateari dagokizionez, azken 4 urteetan pausuek emon badoguz be, ondino lan handize dekogu aurretik gure negoziazio kolektiboa feminista bilakatzeko. Egia badabe, ointxe tresna badekogula diskriminazio egoerak detektatzeko, hortik azalaratzen diezan egoerei aurreiteko zailtasun eta erresistentziak egon badagoz. Horren aurrean, berehalako betekizuna da, gure kuadro eta delegatuentzat prestakuntza sakona jasotzea, hau lehenbailen lehentasun bilakatu daiten. Afiliatuei emoten dotzegun arretan, hobetu badugu be, egize da, arlo honetan, onino gauzak fintzeko dekogu zela. Baina gure aitortzarik beroena, lokaletan lehen harrera zerbitzua egiten dozuen militantiei, eskerrik asko, zuek zarie gure lehenengo lerrue eta zuen lana ezinbestekoa da. Horregaitik, babes gehiago eskatzen dugu. Babes gehiago ez bakarrik formazio arloan, baitebe, ezpada gure eskualdeko arduradunen aldetik babes sendu haue. Elako zerbitzu juridikoak Euskal Sindikalgintzari egiten dotzien ekarpena oinarrizkoa da. Euren ikuspegi juridikoa erabaki horra izan da garaipen sindikal handizetan. Azken urtietan asko hobetu gara federazio eta zerbitzu juridikoen arteko koordinazioan. Jakina, badagoz gauzako betzeko, baina emondogun saltue handize izen da. Bide horretatik jarraitu behar dugu eta dekoguzen koordinazio gune horrek sakondu eta sendotu behar duguz. Militantzia da, elak dekon altzorrik preziatuena. Eta militantzia hori babestea eta zaintzea danon ardura da. Lan horretarako beharrezkoa da gure militantiek sindikatuaren eguneroko bizitzan parte hartzeko aukerak izatea. Horregaitik eta etorkizunari begira,
benetako baldintzak sortzeko beharra dekogu gure organoetan eztabaida eta parte hartze aktiboa sustatzeko. Ez dago sindikaturik militanteri barik. Amaitzeko, gure konfidantza adierazi nahi dotzagu txostenaren atzien dauen lanari eta Gernika Durangoko eskualdearen izenien baiezko botoa eskatzen deutzuet. Zeregin eta erronka barriak dekoguz mai gainien eta lanerako gaitasun handia dauela hemen agerikue da. Ekin deiotzagun ba alegin honi, helburu honek merezi daueta. Gora ela! Eskerrik asko Uri, eta orain aurrera Andoni Balkuende Ibaizabal Nerbion eskualdearen erantzuna emateko. Eguerdion, lehenik eta behin eskerrik beroenak eman nahi dizkizuet gaur Euskalduna Jauregira etorri zareten militante eta gonbidatu guztioi. Eta nola ez, Ibaizabal Nerbioi eskualdeko ordizkariei, zuen presentzia eta konpromisoagatik. Eta une hau, baliatu nahi dut ere, gure eskualdean azken urteotan lanpostuen defentsan, lehen lerroan borrokatu diren burkidei aitortza publikoa egiteko. Desindustrializazioa eta enpleguaren zuntxiketaren aurrean egindako lana ez da hutsala izan, zuen jarrera irmoa eta konpromisoa ezinbestekoak eta eredugarriak dira. Kudeak eta txostenari dagokionez, zenbait elementu positibo azpimarratu nahiko nituzke gure eskualdeko esperientziatik abiatuta. Lehenik, oso positiboki baloratzen dugu sindikatuak gatazken aurrean mantendu duen posizionamendua. Azken urteotan, Novaltia edo Vulcanizado Zuloaga enpresetan izandako grebak benetan historikoak izan dira guretzat. Bi adibide horiek garbi erakusten dute greba eta konfrontazioa direla lanbaldintzak hobetzeko bide nagusietako bat. Eta horrekin batera, ezin aipatu gabe utzi erresistentzia kutxaren ekarpena. Gatazka horietan guztietan oinarria izan da eta borroka egingarria bilakatu du. Zerbitzu juridikoen lana ere funtsezkoa izan da. Gure eskualdean gatazka ugari konpondu dira arlo horretatik egindako eskuartzari esker, eta ere eta konkurtsoen taldearen espezializazioari esker gai juridiko eta ekonomiko konplexuak modu eginkorrean jorratu ahal izan dira. Azpimarratu nahiko nuke nola uztartu dugun ikuspegi teknikoa eta ikuspegi sindikala. Barne antolakuntzaren alorrean, eskualdeko militanteek erakutsi duten konpromisoa balioan jarri nahi dut. Erakundeak behar izan dituenean beti egon baitira prest. Lokaleko arreta atenditzen, batzarretan parte hartzen, mobilizazioetan presente egoten, bajak suertatu direnean ordezkapenak egiten, egitura sendoa eraikitzen ari gara eta hori komunitatean oinarritutako militantziari esker da. Hala ere, badira gure ustez hobetzeko arloak. Batetik, ideologizazioan eta militantzia sozialaren sustatpenean sakontzen jarraitu behar dugu. Sindikatuaren jarduna ezin da soilik lanmundura mugatu. Lanbaldintzen hobekuntzak eta gizarte eraldaketa elkarrekin joan behar dute. Gure jendeari tresnak eman behar dizkiogu ikuspegi zabalago izateko eta beren militantzia beste esparru batzuetara eramateko. Bestetik, antiarrazismoaren arloan urratsak egin dira, baina bide luzea daukagu oraindik. Gure sindikatuan langile migratuen protagonismoa, ahalduntzea eta inklusioa sustatzen jarraitu behar dugu, eguneroko jardunean eta ez soilik diskurtsoan. Eskuin muturraren eta diskurtso arrazista zein xenofoboen gorakadaren aurrean, elak langile klase osoarekin konpromisoa dauka. Gazteei dagokienez, badakigu belaunaldi erreleboa ezinbestekoa dela. Gaur egun urrats batzuk ematen ari gara, baina ausartago jokatu behar dugu. Gazte langileen artean erreferente izan nahi badugu, eurekin harremanak eta espazio propioak landu behar ditugu, euren kezkak kontuan hartuta. Eta azkenik, gure iritziz, azken urteotan izan ditugun hainbat garaipen ez dira behar bezala ospatu edo aitortu. Aitortzak, ospakizunak eta komunikazioak badute garrantzi simboliko eta politikoa. Etorkizunari begira, uste dugu ela dela eraldaketarako tresnarik onena. Euskal Herriko antolakunderik handiena gara, langile klasea batzeko eta zapalkuntza desberdinei aurre egiteko beharrezko tresnak dituguna. Badaukagu gaitasuna,
badaukagu legitimazioa. Eta daukagun potentzial horretan sinetsi behar dugu. Sindikatua da bai klase askapenerako, bai nazio askapenerako tresnarik indartsuena. Eta kontzientzia hori gure artean zabaldu behar dugu. Bukatzeko, esan nahi dut, aurkeztutako txostenak modu zintzo eta arduratsuan jasotzen duela azken 4 urteotan batzorde eragileak egindako lana. Hobetzeko gauzak beti daude, eta erronka potoloak ere bai. Baina txostenak erakusten du norabide egokian goazela. 15. Kongresuan onartutako ponentzia eta ebazpenak koherentziaz garatu dira. Horregatik, gure konfiantza adierazten diogu aurkeztutako txostenari eta aldeko bozka eskatzen dugu. Besterik gabe, eskerrik asko eta gora ela! Mila esker, Andoni, jarraian Industria eta Eraikuntzako Federaziotik kudeaketa txostenari erantzuna Unai Martinez idazkari nagusiak egingo du. Aurrera, Unai, mesedez. Kaixo. Bueno, besarka handi bat baita ere, gaur besarka dan eguna da, Industria eta Eraikuntzako militante guztien izenen kongresuari. Denbora galdu gabe, gure parte hartzearekin hasiko gera. Bueno, ondo dakigunez, federazioaren eginkizun nagusienetariko bat negoziazio kolektiboa da, eta kudeaketa txostenean azaltzen den bezala, eta lehen agertu den bezala, gustora gaude azken urtetan egindako kaminuarekin eta lortutako emaitzekin. KPI-a nabarmen goran izan dugu, azken urtetan, eta hala ere, gai izan gera hitzarmen onak lortzeko. Hemen gaudenak nik uste ondo dakigula, zer dago hitzarmen on baten atzean, ez? Antolakuntzako lan handi bat, eta errespetua. Hau da, greba egiteko gaitasuna. Horregatik azken urtetan, lan zentroak sindikalizatzeko plangintza azpimarratu nahi dugu elementu positibo bezala. Sekzio sindikal bat antolatuta dagonean, lan baldintzak duintzeko lehen pausua ematen da. Eta horretan jarraitu behar dugu, historian egin dugu bezala, gure federazioan lan hori oso errotuta egonda beti, eta guretzat, etengabe egokitu behar dugun lan bat da hori. Hitzarmen honak greben igoerarekin batera etorri dira, askotan azpimarratuko da kongresuan hori, eta borroka horietan gure sindikatua hemen zaudeten askok izan zeate protagonistak. Ederra da elkartasuna antolatzen denean, ederra da besteon borrokak gureak bihurtzen direnean, eta ederra da erresistentzi kutxa. Eta lehen ikusi ditut, hemen frankismoaren garai ilunean, hemen zeuden sindikatuan arduretan zeuden jende asko, eta azpimarratu behar da, ze ikuspegi estrategikoa izan zuten, eta aitorpen guztia beraien langatik, oraingo borrokak lehengo eredugatik irabazten ditugulako. Eta hori da helaren arrakasta, kate luze bat, etengabe berritzen dena, gure postazuneako, non veteranoen ekarpena jasotzen da, eta belaunaldi berriei ardura eta aitorpena ematen die. Niretzat oso politia da hemen hitz egitea, eta beste batzuen atzetik etortzea, jende berria, jende potentea eta jende indartsua. Baina baita ere, tristurak ere badauzkagu, politikoki azterketa sakona egiten da kudeaketa txostenean, tristetzen gaitu Europan zehar, munduan zehar, ezker politikoaren norabidea. Ematen du helburua dela kontsentsuak lortzea, beti kontsentsu etengabeak sistemaren alderdiekin. Eta badirudi, helburua, badirudi ez, egunero ikusten dugu, kapitalari inongo molestiarik ez ematea dela helburu. Guk batzutan jende jatorra izan gaitezke, baina beste batzutan jende molestoa ere bai. Eta gu argi daukagu gauza bat. Ez gaude kapitalaren barku berdinean, ez gaude langileen interesei bizkarra ematen diete maietan, eta ez gaude eta ez gera egongo, hori argi daukagu. Baita ere dauzkagula hobetu beharrekoak noski. Prekarietatearen borroka helarentzat estrategikoa da, baina lan mundua prekarioa izaten jarraitzen du. Kostatzen ari zaigu agindutako plangintza aurrera eramatea, egunerokotasuna, gure agendak etengabe dauzkagun konflikto, zalantza eta kezkak ez digu laguntzen gure helburu guztiak lortzen. Eta hor, kezka iturri ere hori bada. Berdintasun planen negoziazioan edo lan osasunean ere badugu zer hobetu.
Areatako jendeak egiten duen lana azpimarratu nahi dugu, asko gainera, baina hain gai zabalak eta konplexuak direnez, jarduera bultzatu beharra ikusten dugu. Bide lagunen sorrera, albiste pozgarria izan da, baina gai honetan ezin dugu amaitu gure atxekabea salduz, eta gure jendearen osasunarekin jokatzen dutenak salatu gabe. Azkeneko aste honetan 4 langile hil dira lanean, lotxagarria da urtero jasatzen dugun hildako kopura, gure babes guztia familia hoiei eta azkenak izan bar dira. Hortik aurrera, eraikuntzako gure militanteen lana nabarmendu nahi dugu. Euskal Herrian, oraindik ere, hitzarmenak eta legedi basikoa aplikatu gabe eraikitzen da. Gero eta garestioak diren etxeak ondo dakigo, askotan kanpotik etorritako langileen esplotazioari esker eraikiak. Eta nola ikusten ditugu diru publikoz, batzutan hain urria esaten duten den diru publiko horrekin, zentzuri gabeko proiektuak nola bultzatzen diren. Eta adibide garbia dago, Inungo trenik jasotzeko esperantza ez duen Ezkio itsasoko tren geltokia. Gure federazioetako enpresetan emakumea gutxiengoa dira, lehen ikusi dezute, gizalanen eta zerbitzuaken, gehiengoa afiliatuak emakumeak, eta gure kasuan gizonak nabarmen gehiengoa gera. Emakumeak industrian eta eraikuntzan, sarri lan baldintza okerrenetan, eta errotuta dagoen kultura matxistari frente egin behar diote. Oso garrantzitsua da, benetan, guretzat konfederazioarekin batera bultzatzen ari garen genero ekitateko plana. Plan horri esker, emakumeen arazo propioak hobeto antzematen ditugu. Ahalduntze prozesuak bultzatzen ditugu. Eta baita ere, gizonak dauzkagun matxismoak ezagutzeko eta ezabatzeko tresna gehiago dauzkagu. Horrek, erakundea feminista eta inklusiboagoa bihurtzen lagunduko du. Guretzat, industria eta eraikuntzan oso garrantzitsua da. Badago zer hobetu, baino harro gaude gure sindikatuaz. Horregatik, aldeko bozka eskatzen dugu batzorde exekutiboaren kudeaketa txostenari. Confebask, zen, gobernutan dauden alderdiak, Euskal Herriko lobby mediatikoak, edo gure jendeak kaleratu nahi duten enpresa buru guztioiek bozkatzeko aukerak balute, ezetz bozkatuko lukete. Gaur eta biharko bozketetan. Beraz, gure baiezkoa bihotzez beraien omenez doa. Arduratuta gaude, Europa eta Euskal Herrian politika industrialaren norabidearekin. Lehen, helburu bakarra, enpresen interesak defendatzea zen. Eta norabide hori mantentzen da. Baina orain, gauza berri bat sortu dute. Armak ekoiztea. Armak. Mesedez, hemen memoria daukagu. Eta badakigu, armen azpian, beti langile klasea hildala. Armarik ez, langile klasea defendatu eta empatia gehiago herri guztiekin. Ezina ahaztu ditzazkegu, lehen nera aurretik esan dutenak aipatu dute, baina gure kasuan, gure arduradunek, gure ere eta konkursoko kideak, eta bereziki gure militanteak, beraien lanpostuen borrokan daudenak, hoiei animo pilo bat, zuen borroka denona da, maite zaituztegu, eta segi horretan, beharrede degulako zuen bezalako ereduak. Eta bukatzeko, batzutan pixka romantikoa jarri garria, pero benetan, bihotzez, oso ederra da zuekin militatzea. Oso. Zein ederra. Zein ederra beraien bizitza duintzeko greban daudenekin bat egitea. Zein ederra da Euskal Herri aske baten alde egunero lan egitea. Maite ditut maite gure bazterrak. Eta migratzera behartuak dauden guztiak. Zein ederra da prekarioak defendatzea, margenetan daudenak, genero berdintasuna eta anistasun guztiak onartzea. Zein ederra oztopo guztien gainetik gure hizkuntza txiki, zahar eta ederrau defendatzea.
Baina borrokaren edertasunean badaude tristura amaigabeak. Madarikatzen dugu Israelgo gobernu genozida. Gure bihotza Gazara doa, Palestinara, maite zaituztegu. Gora Palestina askea! Bueno, eskerrik asko ela egunero hobetzen laguntzen dezuten guztioi. Gora munduko langileria! Mila esker, Unai. Urrena, Urola Kosta, Bilbo eta Nafarroako eskualdeko arduradunak igoko dira beraien azalpena ematera. Mesedez, igo hirurok. Lehen da bizi, Eneritz Aristondok Urola Kostaren eskualdearen azalpena emango digu. Aurrera. Bueno, kaixo, guerdi ondanoi. Urola Kostako ordezkari eta militanteen izenean bezarkada bero eta estu bat helarazi nahi dizuet gaur hemen bildu gehan danoi. Txosten honi erantzuteko, azken lagurtetan gure eskualdean bizi izan duguna kontutan hartuta, hainbat puntu desberdin azpimarratu nahi ditut. Lehenik eta behin, genero ikuspegitik egindako lana aipatu nahiko nuke. Genero diagnostiko sakon batetik abiatuta, gure eguneroko jardun sindikala ikuspegi transbertzalez eraldatzeko erabaki bat hartu genuen. Eta horretarako, genero ekitaterako plana eta genero arkitektura jarri genituen martxan. Plan hau, ez da izan adierazpen huts bat. Praktikan, esparru askotan hartu du bere lekua eta aurrera pauso nabarmenak eman dira. Hala ere, badakigu eta jakitun gea, aldaketa hauek sakonak eta egiturazkoak izanik, epertain eta luzerako lan etengabea eskatzen dutela. Gainera, gai honek pultzua handia eskatzen du bai sektore, bai eskualde industrializatuetan. Eta horregatik, lanpostuen defentsan eta genero ikuspegia txertatzeko konpromisoa berresten dugu. Genero ikuspegiak gune lanaren hainbat eremutan eragiten du, dakigun moduan, ekintza sozialean, hauteskunde sindikaletan eta batez ere negoziazio kolektiboan. Azken honetan, genero arrakalan murrizteko klausula desberdinak sartu ditugu hitzarmenetan. Eta sektore feminizatuetako borrokak bultzatu ditugu sektore desberdinetan, garbikuntzan, zaintzan, merkataritzan, bestiak beste. Gure eskualdean, zaintzarloan hainbat gatazka abiatu eta irabazi ditugu. Adibidez, Zumaiko, Zarauzko, etxezitxeko zerbitzuetan, eguneko zentruetan, zein egoitzetan. Borroka hori guztiak, urrats praktikoak izan dira genero berdintasuna benetan lantokietan gauzatzeko bidean. Bigarrenik, euskeraz, gure identitatearen eta indarraren adierazle nagusinetako batetaz hitz egin nahiko nuke. Azken urteotan, hizkuntzaren aurkako sententzia, eraso eta mehatxuak asko ugaritu dira gurian. Ela, tinko eta zalantzari gabe euskararen aldeko borroka horretan kokatu da. Izan ere, hizkuntza eskubideen aldeko borroka, eskubide sozialen aldeko borroka ere badelako. Eraso horiek identifikatu eta salatu egin ditugu. Eta hortik harago ere jo dugu. Sektoreko hitzarmenetan klausula espezifikoak txertatu ditugu euskararen erabilera bermatzeko eta sindikatu barruan hizkuntza eskubideak bermatzeko urrats zehatzak ere egin ditugu. Zerbitzu juridikoan esaterako, izapide guztiak euskaraz egiteko aukera praktiko bat eskaini dugu. Gainera, zorionez, gure eskualde txiki honetan, komunikazio guztia euskara hutsean egita lortu dugu. Horrela, euskararentzat, guretzat, arnazgune aktibo bihurtuz. Arro gaude, konpromiso horretaz, arro euskaraz bizi eta lan egiteaz. Hirugarrenik, beste puntu garrantzitsu batetaz hitz egin nahi dut, eta da egoitzetan ematen dugun arreta horretaz hitz egin daia, baina berriro azpimarratzeko, lokalak askotan gure militantziaren sarrera ateak direla badakigu eta jakitun geha. Arreta eta presentzia horrek bere biziko garrantzia daka, eta naiz eta azken urteetan, bai egoitzen eta bai permanentzien antolaketan urrats handiak egin diren, badakago oraindik bai zer hobetu. Arreta egoki hori eskaintzeak, aipatu den moduan, afiliatu berrien harrera hori hobetziaz gain, federazioetako eta zerbitzu juridikoetako lankargak arintzea ere ekar dezake. Hori guztia jakina, harrera lanak egiten dituzuen, eta hemen zaudeten militante konprometituen lanari esker da posible.
Horregatik, funtsezkoa eta ezinbestekoa da pertsona horiek erreferentziazko figurak izatea eta behar duten prestakuntza tekniko, juridiko eta ideologikoa jasotzea. Horregatik, hurrengo 4 urteetan norabide horretan sakontzen jarraitu behar dugu. Eta etorkizunari begira, aipamen bat nahi dut egin. Gure eskualdean, zaintza publikoan, eta sindikatuan oro har, zaintza publikaren aldeko borroka sendo bat eraiki dugu. Azken 4 urteetan, hainbat aldarrikapen eta mobilizazio desberdin eraman ditugu aurrera. Esate baterako, 2023ko azaroaren 30ko greba egun hori. Bertan, zaintza publiko, komunitario eta doako eta unibertsal baten alde egin genuen. Eztabaida politiko eta sozial hori premiazkoa da. Baina bitartean, ezin ditugu ahaztu baldintza oso prekarioetan lan egiten duten langileak badaudela, batez ere etxeko langileak. Kolektibo horren egoerari aurre egiteko urratsak egin ditugu. Hitzarmen kolektiboaren prozesua martxan jarri dugu eta hainbat garaipen juridiko lortu ere bai. Besteak beste, langabezia eskubidean aitortza. Baina hala ere, oraindik bide luzea daukagu egiteko. Antolamendu sindikaletik urrun egon ohi diren langile hauek erdigunean jartzeko baldintzak sortu behar ditugu. Horrek eskatzen digu, eskualdez eskualde, kolektibo honengana iristea. Espazioak eraikitzea, ikusgarritasuna ematea eta beren ahotsa gure borrokaren parte bihurtzea. Amaitzeko, esan nahi dut, Urola Kostako batzordeko kide guztiok ontzat ematen degula azken 4 urteetan egin degun lana. Bai eskualdeari eta bai Euskal Herri osoari egindako ekarpena baliotsua izan delako eta benetan merezi duelako. Horregatik, konfiantza osoz, aldeko botoa eskatzen dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko Eneri. Eta jarraituz, Joseba San Miguel dugu Bilboko eskualdearen izenean. Aurrera, Joseba. Kaixo guztioi. Agur eta bezarka handi bat kongresora hurbildu zareten guztiei eta bereziki Bilboko eskualdea ordezkatzen dozuen militantei. Aipamen berezi bat, enpresetan ordezkaritza dozuen delegatu guztiei. Zuek gabe, proiektu hau etzan posible izango. Eta gogora ekarri nahi doguz, urte hauetan joan zaizkigun, senide, lagun eta militante guztiak ere. Azkenik, bihotzez esan nahi dut, ELA izan behar dela kolektibo prekarioen sindikatua, migratuen sindikatua, gazteen sindikatua, emakumeena eta gizarte heteronormatibo honek baztertzen dituen guztiena. Horretan egon gara eta horretan jarraitu behar dugu. Kudeak eta txostenari helduta, Bilboko eskualdetik balorazio positibo eta kritikoa egin nahi dugu, eta gure errealitatetik hainbat puntu nabarmendu. Lehenik, goraipatu nahi ditugu, azken 4 urteotan negoziazio kolektiboan egindako aurrera pausuak. Euskal Herriko langileek lan hitzarmenen estaldura handienen duten momentuan gaude. Greba eta mobilizazio esker hitzarmen gehienak eguneratu dira. Eta hemen, esan behar dugu, ELAk sinatutako hitzarmenek beste sindikatuek sinatutakoek, baino baldintza hobeak bermatzen dituztela. Sinatu gabe dauden salbuespenen artean aipagarriak dira sektore publikoa eta bulegoetako langileena. Aipatu, Bilboko eskualdean 2025an plan bat jarri dugula martxan sektore honen hitzarmena berreskuratzeko. Bigarrenik, afiliazioaren eta hauteskundeen emaitzak oso positiboki baloratzen dugu. 3.000 afiliatu baino gehiago konfederazioan eta 600 baino gehiago Bilbon. Meritu handiko datuak dira hauek. Ordezkaritza dagokionez, Hego Euskal Herrian eta Bilbon 140tik gora gaude. Datu hauek, antolakuntza eta planifikazioaren islada dira. Eta gure erronka, hurrengo 4 urteetan hori hobetza izan behar da sindikalizazio prozesuaren baitan. Txostenak, alor konfederalen lana nabarmendu du, eta horretan bat gatoz. Azterketa bulegoa, ingurumen arloa, ekintza soziala, negoziazio kolektiboko eta ere eta konkurso taldeak, komunikazioa, Manu Robles Aragiz Fundazioa eta zerbitzu juridikoak ezinbesteko tresnak dira gure jardunean. Aipamen berezia merezi du Bidelagun Fundazioak. 2022tik martxan, 397 kasu kudeatu ditu eta urtez urte espediente kopurua handitzen doa. Lan osasunaren inguruko horrokan urratz sendoa izan da, bai enpresen erantzunkizun handitzeko, bai afiliatuei arreta espezializatuagoa eskaintzeko.
Horrez gain, afiliatuen arretari dagokionez, Bilboko militanteen lana nabarmendu nahi dugu. Zerbitzu juridikoetan, militante talde bat antolatu dugu laguntza eta filtro lanak egiteko. Esperientzia oso positiboa izan da eta federazioaten ere bide hori zabaltzen ari gara. Horrekin batera, txostenak aipatzen dituen 2 puntu garrantzitsutan gehiago sakondu behar dagoela uste dugu. Batetik, euskararen egoera. Langileen euskaraz bizitzeko eta lan egiteko eskubideak bermatzeko azken urteotan 2 ekimen nagusi bultzatu dira. Hala ere, ez da nahikoa. Euskaldunok ez dugu oraindik gure hizkuntza propioan lan eta bizitzeko aukerarik. Eta borroka honetan anbizio handiagoz jokatu behar dugu. Gure sindikatuak euskara aktiboki defendatu behar du, praktikara eramanez eskubide horien defentsa. Bestetik, kezkatzen gaitu gazteen eta persona migratuen afiliazio tasak ez izatea gure anbizio mailaren pareko. Txostenean aurrera pausoak aipatzen dira, baina erronka oso handia dugu oraindik aurrean. Prekarioen sindikatua izan nahi badugu, ezinbestekoa da kolektibo hoiengana iristea. Etorkizunei begira, 2 erronka estrategiko nabarmenduko nituzke. Lehena, militantziaren sustapena eta egonkortzea. Elak, proiektu militante izaten jarraitu behar du. Militanten lana sendotzea, berritzea eta balioan jartzea gure eguneroko zeregina izan behar da. Proiektu honek bizirik nahi badu, militantzia zaindu eta elikatu egin behar dugu. Bigarrena, gazte eta migratuentzat erakargarri izatea. Aipatu bezala, afiliazio datuek ez gaituzte asebetetzen eta kolektibo horiek sindikatura erakartzea gure ardura da. Guzti hau esan da, gure balorazioa positiboa da. Uste dugu, egindako lana aurrera pauso garrantzitsua izan dela etorkizuneko erronkei heltzeko. Horregatik, Bilboko eskualdetik batzorde eragileak aurkeztutako kudeaketa txostenaren aldeko bozka eskatzen dugu. Eskerrik asko. Mil esker, Joseba, eta orain 3. aurrera Imanol Pascual, Nafarroako erantzunarekin. Eguerdion, Kongresu kide guztioi, Nafarroako lurralde batzordearen izenean. Kudeaketa txostenean, ondo jasotzen den moduan, azken 4 urteetan, Nafarroan inoiz izan ez dugun inplantazio maila lortu dugu. Hauteskunde sindikaletan, lehendabiziko aldiz, 1500 ordezkaritik gora kokatu gara. Eta afiliazioan ere, gure muga historikoan gaude. Aurreko kongresuan baino 400 afiliatu gehiagorekin, eta emakumeen afiliazio pisua puntu bat igota. Egoera honetara iristeko, ezinbestekoa izan da militantziaren talde lana. Eta horregatik, gure eskerona adierazi nahi diegu sindikatuaren alde aurpegia eman duten Nafarroako militante guztioi. Kudeaketa txostenak azpimarratzen duen bezala, ELA kontrabotereko sindikatua da. Eta hori oso garrantzitsua izan da, UPN Nafar gobernutik atera ondoren irekitako ziklo berrian. ELAk argi dauka, eskuina gobernura ez itzultzeko politika ezberdinak egin behar direla, baina hori Nafarroan ez da gertatzen ari. UPNek utzitako fiskalitate berdina daukagu. Elkarrizketa sozialaren finanziazio publikoa mantentzen da. Abiadura handiko trena aurrera jarraitzen du eta euskararen legea ez da indargabetu. Barrura begira, 4 urte hauetan, barne antolakuntza aldetik emandako aurrera pausuak nabarmendu nahi ditugu. Bidelagun fundazioa eta konkurtso taldea martxan jartzea oso erabaki zuzenak izan dira. Lan ez beharrei edo enpresa itxierei aurre egiteko baldintza hobeagoan kokatu gaituelako. Eta Nafarroan ikuspuntutik 2 gai azpimarratu nahi ditugu. Batetik, balorean jarri nahi dugu gure zerbitzu juridikoen papera. Azkenengo 4 urteetan guztiz berritu den taldea da, eta langileen eskubideen alde lan itzela egin dute. Eta bestetik, urte hauetan izan ditugun, bajen ordezkapenak egin dituzten pertsonen papera ere goraipatu nahi dugu. Ez ditut bereen izenak esango, baina hemendik ikusten ditut eta benetan eskertua gaudela adierazi nahi diet. Hala ere, kudeaketa txostenean sakonago landu zitezken gaiak daudela uste dugu. Horietako bat, pertsona migratuak pairatzen duten egoera da.
Azken finean, Nafarroako biztanleen 20% Espainia estatutik kanpo jaiotakoak dira, eta pertsona hauek diskriminazio egoera batetik abiatuta, ezkutuko ekonomian eta sektore prekarioetan lan egitera behartuak daude. Elaren ustez, langile klasearen borroka eta prekarietatearen aurkako borroka guztiz lotuta daude arrazakeriaren kontrako borrokarekin. Horregatik, hurrengo urteetan jarraipen eman behar diogu martxan jarri dugun kanpaina antiarrazistari eta pertsona migratuak biltzeko gune espezifikoak sendotu behar ditugu. Etorkizunera begira, afiliazioan eta hauteskunde sindikaletan izan ditugun datu positiboek datozen urteetan daukagun erronka handienaren aurrean kokatzen gaitu, negoziazio kolektiboa eta sindikalizazioa bultzatzea. Egia da, azkenengo 4 urteetan, Nafarroan izan diren greba arrakastatsuenak elaren protagonismoa izan dutela, baina gure helburua gatazka horiek biderkatza izan behar da. Bestetik, gure osasuna zaintza lehentasuna izan behar da, eta horretarako arrisku psikosozialen prebentzio plana bultzatu behar dugu, gure jarduera sindikalean dauden arriskuak ekiditeko. Azkenik, hurrengo 4 urteetan hainbat erronka izango ditugu, baina bereziki hurrengo hauek azpimarratu nahi ditugu. Indarkeria matxista guztiei aurre egitea, pertsona guztientzako etxebizitza duina defendatzea, eta transizio ekosozial justu baten alde lan egitea. Bukatzeko, eta orain arte esandakoaren ondorioz, gure ustez, batzorderagileak aurkeztutako kudeaketa txostenak garai honetako 3 funtsezko elementuak jasotzen ditu. Kontrabotereko sindikalismoaren berrespena, antolakuntza sendotzaren aldeko erabakia eta gure militantziaren lanaren aitortza. Hau guztiagatik, Nafarroako lurralde batzordeak kudeaketa txostenaren aldeko bozka eskatzen du. Eskerrik asko. Mil esker, Imanol, eta jarraian Zerbitzuak Federazioko idazkari nagusia Marikruz Elkorok du hitza. Aurrera, Marikruz. Eguerdion, kongresukide eta konbidatu guztioi. Eskerrik beroenak, elaren 16. kongresuan eta eztabaida kolektibo honetan parte hartzeagatik. Zerbitzuak Federazioaren izenean dagokit, batzorde exekutiboaren kudeaketa txostenari erantzutea. Duela 10 urte, genero ekitate prozesua abiatu genuen, helburu argi batekin. Maskulinitate industrialean errotutako sindikatu batetik, erakunde feminista eta anitz bihurtzera. Paradigma aldaketa horrek, ideologia feminista txertatzea eskatzen du, eta lidergo mota eraldatzeko borondatea. Horrek bultzada organizatiboa behar du batez ere zuzendaritzatik. Prozesu horren emaitzak ikusten ari gara. Emakumeen presentzia zuzendaritzan 50% baino altuagoa da. Afiliazioaren hazkundea 3% izan da, eta hazkunde horren 80% emakume langileen eskutik etorri da. Lehen, Alasnek aipatu du 3.000 afiliatu baino gehiago lortu dugula ziklo honetan, eta 1.900 gure federaziotik etorri dira. Kongresu honetan, lehen aldiz, emakume delegatuak gizonak baino gehiago gara. Genero sorpasoa eman dugu. Eta zer esanik ez, gure organizazioan datu hau historikoa da. Federazioaren izenean, bihotzez eskertzen dizuegu, eraldaketa hau posible izan dadin. Interbentzio hau 3 elementu funtsezkoetan zentratuko dut. Negoziazio kolektiboaren bultzadan, estatalizazioaren aurkako borrokan eta herri ekimen legegilean. Negoziazio kolektiboari dagokionez, gure abiapuntua duela 4 urte oso latza zen. Lan erreformek gure eredua kolpatu zuten. Sektore hitzarmenak oso blokeatuta genituen. Gure federazioan, adibidez, 76 hitzarmen sektoriala blokeatuta genituen. KPIak oso maila altuan zeuden.
Prekarietatea zabaldu eta soldata arrakala areagotzen zen. Kontestu honi gehitu behar zaio gure autoexigentzia marra gorriak jartzerakoan. Erosalmena berreskuratzea, blindaje klausuletan sakontzea eta diskriminazio egoerak apurtzea. Aldagai guzti hauek estrategia birpentsatzea eskatzen zigun. Negoziazio prestaketan sakondu. Eta enpresa, sektore eta lan zentruetan diagnostiko propioak egin ditugu. Bilera eta bizitak eta asanbladak ugaritu. Eta mobilizazioaren erritmo berriak bultzatu. Ez gara elite sindikatu bat. Ez da zerbitzu hornitzaile hutsa ere. Eta gure ereduak ez dator bat, botere politiko eta patronalak espero duen sindikatu moderatuarekin. Azken boladan, hedabideek presionatzen ari dira, ela kontentzio tresna bihurtzeko. Baina argi diogu, gure sindikatua 104.000 afiliatuk sostengatzen dute euren interesak defendatzeko eta botere politiko eta ekonomikoaren zapalketari aurre egiteko. Horregatik jarraitzen dugu konfrontazio bidean eta horregatik jarraituko dugu konfrontazio bidean. Eredu eraldatzaile batek oinarrietatik inpultsoa behar du. Jendea behar dugu. Azken urteotan talde motorrak eta sozializaziorako esparruak sortu ditugu. Parte hartzea sustatu eta aldarrikapenak eta lehentasunak adostu ditugu. Eta beharrezkoa izan denean, mobilizazio eta grebak aktibatu ditugu. Genero interesak erdigunean jartzeko, emakumeek soilik osatutako espazio propioak ere sortu ditugu. Lidergo, parte hartzaile eta inklusiboak bilatzen ditugulako. Eta estrategiarekin asmatu dugu. Azken hamarkadako hitzarmen estaldurarik handiena dugu gaur. Hitzarmen guztiek gure marra gorriak bermatzen dituzte. Datu objektiboek esaten dute eta frogatzen dute elak sinatutako akordioek berme gehiago eta hobekuntza sakonagoak dituztela. Sektore feminizatuetan sinatu ditugun hitzarmenetan gure emaitzak askoz hobeagoak izan dira. 2 puntu askoz hobeagoak izan dira. Eta sarritan mobilizazio eta greben luzen ondoren etorri dira emaitza hauek. Baina bide honetan jarraituko dugu emakumeok pairatzen dugun diskriminazioa behingoz desagertu arte. Zentralizazioa. Zapateroaren 2011ko dekretuak 2 ondorio latz ekarri zituen. Negoziazio kolektiboaren monopolioa patronal eta sindikatu espainolentzat eta langileen pobretzea. Orduztik, etengabe aldarrikatu dugu erabakitzeko eskubidea euskal langileriarena izan behar dela. Kalean eta erakundeetan egindako presioari esker, gaur berriro Hego Euskal Herrian kokatzen da negoziazio giltza. Eta hori elak egindako borrokari esker izan da. Hala ere, borroka ez da amaituko sektore guztien negoziazioa ona ekarri arte. Herritarren ekimen legegileak gure autodeterminazio soziala indartzeko beste urrats bat da. Hasi dugu sinadura bilketa. Eskatzen dugu gutxieneko soldata Hego Euskal Herriko instituzioetan finkatzea. Eta kopurua zehaztu dugu. 1.785 euro hilean bider 14. Langileek sortzen dugun aberastasunaren pareko zatia dagokigulako. Neurri honek eragin zuzena izango du genero arrakala eta prekarietatea murrizteko. Horregatik, gure federazioan buru belarriz jarri gara ekimen honetan eta oso adi egongo gara alderdi politiko bakoitzaren jarrerari. Hobetzeko gauzak baditugu. Kultura aldaketa sakona egin dugun arren, ez dugu galdu behar pultsu politikoa. Ideologia sendoa behar dugu fasismo eta neoliberalismoaren aurka egiteko.
Horretarako formazio planak indartu eta kuadro militanteekin ideologia sakondu behar dugu. Barne kohesioa funtsezkoa da. Sindikatu deserosoa gara boterearentzat eta arriskuen aurrean egitura blindatzea dagokigu. Eta amaitzeko, hasierako irudira itzuli nahi dut. Genero ikuspuntutik asko hobea bada ere, oraindik ez dago osoa. Langile klasea bakarra, anitza eta intersekzionala da. Hortaz, ahalegin handiagoa egin behar dugu, pertsona arrazalizatuak, cis heteropatriarkatu ereduaren disidenteak eta dibertsitate funtzionala duten kideak erakartzeari. Sistemak baztertu dituen pertsona horiek gabe, gure klase borroka ez da inoiz osoa izango. Eta aipatuko dut Rosa de Luxemburgo, feminista, ezkertiarra, berak zioen bezala, amets egin dezagun, sozialki berdinak, humanoki ezberdinak eta guztiz askeak izango garen mundu batekin. Aurrera darraigun bide honetan amets hori egia bihurtzeko. Esandako guztiagatik, ELA zerbitzuakek kudeaketa txostenaren aldeko botoa eskatzen dio kongresu honi. Gora zuek, gora ELA, gora eta gora borroka feminista! Eskerrik asko, Maricruz, orain Oria Goierri, Oarso Bidasoa eta Eskumaldeako arduradunak igoko dira beraien erantzuna ematera. Etorri mesedez. Eta hasteko, Maria Imaz, zurea da hitza Oria Goierri eskualdeko erantzunarekin. Kaixo guztioi, mila esker kongresu honetan parte hartzen duzuenoi. Ore handia da gaur zuekin hemen egotea. Hasteko, elako kideok egiten dugun lan nekaezina aitortu nahi dut. Eguneroko borrokan gabiltza, Euskal Herriko langileon eskubideen alde eta justizia sozialaren alde. Eta aitortza berezia merezi dute Oria Goierriko militante eta ordezkariek. Zuen konpromisoa, zuen ibilbidea eta zuen militantzia urte luzez izan dira borroka sindikalaren zutabe sendoa. Kudeak eta txostenak 4 urte hauetako lana jasotzen du, eta gure ustez norabide egokian egindako ariketa da. Hainbat arlotan aurrera pausoak eman dira, eta bereziki nabarmendu nahi dugu sindikatuaren konpromisoa borroka feministarekin, antiarrazistarekin, ekologikoarekin eta demokratikoarekin. ELAk beste eredu sozial bat eraikitzeko bidean tresna eraginkor eta ausarta izaten jarraitzen du. Genero berdintasunaren aldeko borroka izan da gure jardun sindikalaren ardatzetako bat. Sindikatu feminista izateko urratsak eman ditugu. Lan sakona egin da, aldaketa estrukturalak ekarri ditu eta erabaki ausartak hartu behar izan ditugu. Aipamen berezia egin nahi diogu 2023ko greba feminista orokarrari. 100 atal sindikalekin zaintza sistema publikoaren garrantziaz hausnartu genuen. Eskualdeko etxez-etxeko langileek egindako borroka eredugarria izan da. Lan sindikalaren, ahalduntzearen eta saretzearen eredu zarete. Zuen lan baldintzak duitzea lortu duzue eta ondorioz zuen bizi baldintzak ere. Gure estrategia sindikalaren ardatz nagusia den prekarietatearen aurkako borrokaren adibide garbia zarete. Prekarietateak azpikontrata aurpegia ere badu. Kotronik enpresan egindako borroka eta zerbitzu juridikoen lanak, lan osasuna sindikatuaren lehentasunen artean dagoela adierazten du. Kafen ere, amiantoaren presentziaren aurrean, ekintza sindikalaren bidez, osasuna jarri dugu ekoizpenaren gainetik.
Genero ikuspegitik ere urrats esanguratsuak eman dira. Lantokietan emakumeek jasaten dituzten desberdintasunak azaleratu ditugu. Soldata arrakalaren aurkako borrokan ere aurrerapen nabarmenak lortu dira eta emakumeen parte hartzea sindikatuan egiturazko bihurtzeko urratsak egin dira. Ez dugu ahaztu nahi indarkeria matxistaren aurkako borroka ere. 2025 Euskal Herrian erailak izan diren Alicia, Maria Antonia, Miriam eta Eba Yasmin gogora ekarri nahi ditugu. Hilketa matxistak salatzen jarraituko dugu. Gaur ere ozen oihukatzen dugu, aski da! Eta lantokietan ere indarkeria matxistari aurre egiteko lanean ari gara. Sindikatua autodefentsarako espazio bilakatzen jarraituko dugu. Berdintasunean urratsak eman ditugun arren, oraindik ez gaude nahi genuken sindikatu eredutik gertu. Sindikalismo inklusibogo bat eraikitzeko bidean sakondu behar dugu. Aniztasun funtzionala duten pertsonak, pertsona migratuak, genero disidenteak, emakumeak guztiek izan behar dute lekua gurean. Horretarako militantziak, empatiarako eta ikasteko prest egon behar du. Formazio, kontzientziazio eta barne lanketa ezinbestekoak dira. Lan osasunari dagokionez ere, lanean jarraitu behar dugu. Laneko osasuna ez da privilegio bat. Langile guztiek dute eskubidea segurtasuna eta osasun fisiko zein psikologikoa izateko. Horregatik, baliabide gehiago eta bultzada politiko handiagoa behar ditugu. Guzti hau kontuan hartuta, esan dezakegu bide honetik goazela. Lan handia egin dugu eta oinarri sendoak jarri ditugu hobetzen jarraitzeko. Etorkizunera begira erronka handiak ditugu. Ezinbestekoa izango da prekarietatearen aurkako borrokari indar berritua ematea. Prekarietateak aurpegi zehatza du, emakume, migratu, gazte, genero disidente, eta hori da gure burrukaren muina. Borroka hau ez da soilik lan arlokoa, gizarte eredu bidegabe bati aurre egiteko modua da. Hori dela eta Oria Goierri eskualdeak babesa eta konfidantza osoa adierazten diogu aurkeztu den kudeaketa txostenari. Lanean jarraitzeko oinarri sendoa dela uste dugu eta hortaz aldeko bozka eskatzen dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Maria. Orain aurrera Jon Urkola Oarso Bidasoa eskualdearen izenean. Eskerrik asko. Egun hon, eguerdi on guztioi. Oarso Bidasoako eskualdetik gure agorrik beroena luzatu nahi diegu azken 4 urte hauetan lanean ari zirela bizia galdu duten langile guztiei. Gure eskualdian, epe hontan, 20 langile galdu dute bizia lan istripuen ondorioz. Hitz hauek, holtza hontatik eskaini nahi dizkiegu haien familiak eta gertukoagoan gure elkartasunik eta babesik zintzoenarekin. Kudeaketa txostenak 4 urteotan indako lana laburbiltzen du, eta gure iritziz 4 urte ontako ponentziaren ildotik tinko jarraitu dela islatzen du. Txostena ez da autokonplazentziarik eta bat, errealitatea erakusten du, eman dian aurrera pausuak, dauden zailtasunak eta oraindik ditugun erronkak islatzen ditu. Guretzat, bereziki garrantzitsua da zaintza erdigunean kokatu izana. Azken 4 urteotan, zaintza sektoreko emakumeek, langile hauek kontzientzia hartu dute beraien lanaren garrantziaz eta beraien lanaren duintasunaz. Eta horrek gure eskualdian borroka ugari piztu ditu. Hala nola, Benito Meniko egoitzan, San Markoseneko zar egoitzan, Hondarribiako, Errenteriako edo Pasaiako etxezetxeko laguntza zerbitzuetan hala nola. Borroka hauek dira guztiak benetako sindikalismo baten isla. Gatazkak fruituak ere eman dizkigute, eta horren adibide garbia da Lozis Pharma enpresako greba.
non kimiketako hitzarmen estatalak ezartzen zituen mugak eta baldintzak gainditu egin dituzte beraien lan baldintzak duintzeko. Beste kasu nabarmen bat, eta aipatu gabe ezin deguna utzi, da Merkal Calzaoseko emakume langileek egin zuten 9 hilabeteko greba beraien lan baldintzak duindu ahal izateko. Eta azkenik, ezin ere aipatu gabe utzi, Amazon azpikontratako SDR-ko langileek egin zuten borroka, non grebaren eta zerbitzu juridikoen lanari esker lortu zuten beraien lanpostu guztiak mantendu ahal izatea. Baina borrokak erresistentziak ere sortzen ditu. Gure jardun sindikalak enpresa askotan urduritasuna sortzen du. Eta horrek ekartzen du zenbaitetan gure ordezkariek jarrera antisindikalak jasan behar izatea, mehatxuak jasan behar izatea, eta baita ere kaleratze bidegabeak jasan behar izatea ere. Eta horren adibide garbia da gure Mercadonako delegatuaren kasua, non era bidegabean kaleratu izan zen, eta gaur zorionez esan dezakegu, sindikatuaren babesari esker eta zerbitzu juridikoen lanari esker, kaleratze horri buelta eman diogula, kaleratze hori nuloa dela, eta gaur gure artean hemen dagoela eserita. Olga, hau zuretzat. Gure eskualdeak gero eta izaera euskaldunagoa hartzen du, eta gure konpromisoa da eguneroko lana euskera zitia. Eskertzen ditugu sindikatuak arlo hontan egindako ahaleginak eta txostenean jasotakorekin, gogoetarekin ados gaude. Hala ere, uste dugu gehiago egin behar dela. Herri hontan eragile sindikal nagusi garen heinean, gure ardura da enpresetan eta tokian tokiko administrazioetan euskera planak landu eta bultzatzea. Ez dugu ahaztu behar, gaur egun bizi dugun oldarraldi judizialak bere jatorria Irungo udalean daukala, gure eskualdean. Eta horrek argi erakusten digu eskualdean, euskararen aldeko borroka politikoa ere badela. Barrura begira ere baditugu etxeko lanak. Beharrezkoa da baliabidea jartzea eta zerbitzu juridikoetan euskara epaitegietan erabiltzea normalizatzeko urrats sendoak ematea hurrengo 4 urtetan. Gure eskualdeak datozen urteetarako erronka nagusiak zehaztuta ditu. Lehenik eta behin, zaintza sektorean egindako lanari jarraipen eman behar diogu. Ze borrokatu dugu, negoziatu dugu, lan baldintzak hobetu ditugu, baina ez gaude gure helburutik gertu. Ze gure helburu nagusia, zaintza sistema publiko, universal eta kalitatezko bat erdiestea da. Eta bigarrenik, sindikalizazio planari bultzada ematea ezinbestekoa da. Ordezkari gehiago aktibatzea eta haien ahalduntzea bermatzea gure eguneroko zeregina izan behar da. Enpresetan eta gizartean gure eragina handitu nahi baldin badeu, tresna kolektibo eraginkorrak behar ditugu eta horretarako militantzia aktibo bat funtsezkoa da. Hori guztia aintzat hartuta, Oarso Bidasoako eskualdeko kideok bat egiten dugu, azken 4 urteotan batzorde eragileak egindako lanaren balorazioarekin. Eta konbentzimentua osoa daukagu, gure ekarpena aberatsa eta esanguratsua izan dela euskal gizartearentzat. Horregatik, aldeko botoa eskatzen dugu kudeaketa txostenari. Eskerrik asko. Mila esker, Jon. Eta hirugarrena Manu Zejudok eskumaldea eskualdearen azalpena emango digu. Aurrera, Manu. Eguerdi on guztioi. Ongi etorri eta bezarkada handi bat kongresuan parte hartzen ari zareten guztioi, bereziki gure eskualdeko ordezkariei. Las y los militantes de Eskumaldea creemos que en este periodo intercongresual hemos cogido la responsabilidad, la fuerza y la ilusión necesaria para cumplir con nuestro trabajo. En los últimos 4 años hemos continuado luchando por un modelo social justo. Hemos trabajado la colaboración y la movilización social para conseguir una redistribución más justa de la riqueza. ELA ha ratificado su análisis y propuestas sobre política fiscal. Aunque a veces no sea fácil, lo ha hecho con todo en contra y ha organizado también movilizaciones como la de 13 y 14 de diciembre de 2024.
También hemos dado pasos importantes en la equidad de género. Hemos desarrollado planes piloto en diferentes sectores y empresas para preparar la negociación colectiva, priorizando las discriminaciones y necesidades de las mujeres. Si en las reivindicaciones no se prioriza la perspectiva de género y solo se tuviera en cuenta las reivindicaciones que afectan de igual manera a todos los trabajadores y trabajadoras, se reproducirían las desigualdades que viven hoy en día hombres y mujeres. Los planes piloto han contribuido a que estos procesos de negociación se conviertan en una parte más eficiente en cuanto a equidad, y un ejemplo de ello es el del personal de Sodexo en la Universidad de Deusto. Queremos subrayar el trabajo que ha realizado en el proceso de preparación de la negociación con la empresa, que nos ha permitido elegir a la plantilla de Sodexo para el plan piloto y priorizar la preparación de género en nuestras reivindicaciones. Somos el sindicato mayoritario de Euskal Herria. La legitimidad principal del sindicato proviene del apoyo que la clase trabajadora vasca nos presta en cada una de las elecciones sindicales. Esa confianza y reconocimiento son reflejo de nuestra estrategia sindical, del modelo y de la adecuación del trabajo y del compromiso que nuestra militancia desarrolla en cada uno de los sectores, empresas y centros de trabajo. Desde aquí, dar las gracias y dar un abrazo enorme a toda esa militancia que es la que hace que día a día podamos ir ganando pequeñas victorias. En Eskumaldea no están siendo buenos años en los que elecciones sindicales se refiere. Hemos perdido un porcentaje importante en representación. Somos una comarca con gran número de procesos electorales, muchísimas elecciones, y no hemos conseguido aumentar la representación en empresas donde el resto de sindicatos son mayoría. Y por otra parte, tenemos que ser realistas y tampoco hemos conseguido entrar en empresas que han precisado el resto de sindicatos, lo cual no ha hecho posible que podamos recuperar el 40% de la representación, de momento. Cuando hablamos de los avances en el desarrollo de las líneas estratégicas y, en concreto, de la sindicalización, hemos realizado un esfuerzo especial para adaptarnos a la realidad actual del mundo laboral. Hemos creado herramientas conjuntas para realizar de forma ordenada la evaluación, seguimiento y planificación de la sindicalización. Sin embargo, todavía nos quedan muchos retos en Eskumaldea, especialmente empezar a trabajar con ámbitos que todavía no han entrado en dichos procesos. Debido a los cambios organizativos que hemos tenido en los últimos años en las 3 federaciones, un porcentaje importante de ámbitos de sindicalización no se ha podido poner en marcha. En lo industrial hemos tenido que hacer frente a despidos, a las amenazas de cierres de empresas que se han producido en los 4 últimos años. Estos casos han demostrado que cuando ELA lidera la lucha por el empleo, al igual que en el caso de la rotativa del Grupo El Correo Comeco, los propios afectados son los que fijan los límites de su lucha. Y cuando lideran otros sindicatos, la falta de medios o voluntades determina que no haya lucha y que haya más pérdida de empleo, como ha sucedido en el caso de Mekaner en Urduliz. De cara al futuro en la comarca de Eskumaldea, nos parece fundamental dirigir procesos de transición que permitan recuperar empresas, ponerlas a disposición de los trabajadores y situarlas en la lógica de la economía social transformadora. Por todo esto y por estar de acuerdo con lo que se ha hecho, damos nuestro aval al informe de gestión. Eskumaldea dirá sí en la votación y pedimos el voto favorable al mismo. Gora Eskumaldea, gora ELA, eskerrik asko. Eskerrik asko, Manu, eta kudeaketa txostenaren erantzunekin jarraituz, azken 3 eskualdeak igoko dira orain. Deba, Donostia eta Ezkerraldea. Gora mesedez.
Eta hasteko, hemen dugu Amagoia Lasagabaster Deba eskualdearen izenean. Haupa, eskerrik asko. Bueno, agur beroa Deba eskualdea osatzen dugun militante guztion partetik. Kudeak eta txostenari balorazio egin aurretik, oholtza honetatik gogoan izan nahi ditugu, azken 4 urteotan galdu ditugun lankide eta militante finak. Beraien ekarpena eta konpromisua gure sindikatuaren historia kolektiboaren parte dira, eta eskertzari zintzoena helarazi nahi diegu. Eta bai, hasiera honetan barkamena ere eskatu nahi dugu. Barkatu, esplotazio eta prekaritate egoera larrian egonik, behar besteko laguntzari jaso ez duzuen pertsona guztioi. Bereziki, etorkizun hobe baten bila, gure herrira etorri zareten guztioi. Ongi etorriak zarete Euskal Herrira eta ongi etorriak zarete denon sindikatura, helara. Lau urte askar pasatzen dira, baina eguneroko jardun sindikalak intentsitate eta esfortzu ikaragarria eskatzen du. Testenguru horretan kudeak eta txostenak argi uzten du. Antolaketa egokia eta eguneraketa jarraitua ezinbestekoak dira gure lanari zentzua emateko. Ez ditugu gauzak aldatzen aurrekoa gutxietsi nahi ditugulako. Ez da orain artekoak baliogabatzeko ere. Baina aldaketak beharrezkoak dira. Efizientzia, kudeak eta sistema, planifikazioa, ez dira beti hitz erakargarriak gurean, baina gero eta argiago dugu, behar ditugu. Langile klasearen prekaritateari hobeto erantzuteko ez ezik, gure lan bizitza ustargarriago egiteko eta osasun kolektiboa zaintzeko ere baliagarriak dira. Horregaitik bakarrik ere merezi du buru belarri aritzeak. Sindikalizazioa beste ardatz estrategiko bat izan da. Ez da erraza izan martxan jartzea, eta behin abiatuta ez da erraza eustea. Baina ez dago atzera bueltarik. Ardurak banatu eta norbanako bakoitzak bere leku hartu behar du. Badakigu lantoki enpresa eta sektore bakoitzean badagoela zer hobetu, eta horregaitik egin dugu moldaketa. Hobeto konfrontatzeko, hobeto antolatzeko. Kudeak eta txostenak berak jasotzen du. Ia 900 ordezkari murgildu ditugu antolaketa planetan. Hori ez da txikia. Eta hurrengo urteotan emaitzak ikustea ezinbestekoa izango da. Horretan datza arrakasta, ordezkariak borrokaren benetako protagonista eta gidari bihurtzea. Militantzia gabe, ela ez da ezer. Militantziaren lanketa ez dugu erantzi soilik dokumento batean. Benetan hartu dugu erronka estrategiko giza. Zerk egiten gaitu militante? Zerk eragiten du parte hartzea, konpromisoa, ardura? Ez dago erantzun bakarra, baina badakigu militantziari esker sortu zen ela eta militantziari esker irauten du gaur egun arte. Edozein eremutan militantziaren parte hartzea aberasgarria da. Bide batzuk ireki ditugu, baina oraindik asko dugu hobetzeko. Bai kantitatez, baina baita kalitatez ere. Eskualde kontseilua funtsezko tresna dira horretan. Baina oraindik ez dugu lortu benetako parte hartze espazio erreal bihurtzea. Hau da, ez dugu nahi formaltasun hutsa izatea, baizik eta benetako eragile politikoaren gunea. Trebakuntzan ere baditugu erronkak, bai ikuspegi ideologikoan, bai lan metodologikoan, baina baita esparru teknikoan ere. Kuadroen ezagutza teknikoak arrisku psikosozialak arintzeko baliagarriak dira. Badakigu denetik jakitea ezinezkoa dela, baina badakigu ere hobetzeko aukera badukugula. Ezagutza teknikoak denbora irabazten laguntzen du eta estrategia planifikatzeko aukerak handitzen ditu. Eta jakina, trebakuntza hori izan behar du inklusiboa eta eguneratua. Ordezkari berriengandik hasi eta egoitzetako arreta ematen duten azken militanteraino iritsi behar dugu. Militantzia zainduta erakartzeko bidea ere bada hori. Bukatzeko, etorkizunera begira, uste dugu erronka estrategiko handiena dela borroka desberdinen arteko lotura indartzea. Klima kaosa, militarismoa, emakumeon eskubideen aurkako oldarraldiak,
migratuta pertsona arrazializatuen diskriminazioa, zaintzaren antolaketa soziala, ela hor egon behar du. Eta esatzean bigarren hiladan, borroka guztien behar gaituzte eta borroka guztien protagonista izan behar dugu. Duela 20 urte, eskualde integralei bultzada eman zitzaien antolakuntza ikuspegitik. Gaur, bizirik eta sendo gaude. Elan 12 zutabe sendo gara, eta hala izaten jarraituko dugu. Horretarako 4 urteko plangintza baliabideak eta gogoak behar ditugu. Eta kongresu honetan ikusten ari gara, horretarako indarra badaukagula. Diskurtso erradikala ez ezik, praktika eraldatzailea ere badaukagu. 104.000 afiliatu eta 9.500 delegatuk ezin dugu oker egon. Ondo egindakoan sakondu eta hobetzekoan fin ibiltzeko konpromisoarekin guk ere aldeko botoa eskatzen diogu kudeak eta txostenari. Eskerrik asko danoi. Mil esker, Amagoia, eta orain Amaia Pintado Donostiako eskualdearen izenean datorkigu. Aurrera, Amaia. Eguerdion denoi eta agurbero bat Donostiako eskualdearen izenean, kongresura etorri zareten kide eta gonbidatu guztiei. Lehen hitzak gure eskualdeko militanteentzat dira. Azken 4 urteotan, ilusioz eta konpromesuz, bizitza eta lan baldintza hobeagoak edukitzeko borroka egin duzue. Gatazka askotan parte hartu duzue. Eta horri esker, hitzarmenak irabazi eta ordezkaritza sindikal historikoa lortu dugu. Gaur egun, Donostian, 156tik gorako ordezkaritza dugu. Eta hori ez da kasualitatea. Hori, zuen lanaren eta gugan jarritako konfidantzaren emaitza zuzena da. Beraz, zorionak denei. Testuinguru zailean iritsi gara kongresu honetara. Militarizazioaren goraka da, urtetako politika neoliberalek ekarritako pobretzea, eta ondorioz, eskuin muturraren igoera gero eta agerikoagoa da. Emakumeen, migratuen eta genero disidenteen aurkako oldarraldi erreakzionarioa kezkagarria da. Hego Euskal Herrian ere testuinguru honek baldintzatu gaitu. Politika neoliberalek eraginda, behin eta berriro atera gara kalera, kontrabotereko beste eragile batzuekin batera. Nabarmentzekoa da, 2023an greba feminista orokorrean parte hartu izana, zaintza erdigunean jarriz. Batzorde eragilearen kudeak eta txostenean horrelako mobilizazioen garrantzia onartzen da. Eta gure kasuan, zaintza esparruan izandako borroka ugariek eragin zuzena izan dute, zaintza agenda sindikalaren erdigunean kokatzeko garaian. Bestalde, administrazio publikoak blokeatuta mantendu du negoziazio kolektiboa, bai langile publikoentzat, bai azpikontratatuentzat. Hala ere, Donostiako eskualdean borroka aktiboa garatu ditugu, soldata arrakalaren aurkako ekintzak, lankargen inguruko gatazkak eta irakaskuntzako greba historikoak besteak beste. Txostenean azpimarratzen den moduan, fiskalitatea sindikatuaren lan ardatz garrantzitsuenetakoa izan da. Gure kasuan, fiskalitate kanpaina sendoa garatu dugu azterketa bulegoaren laguntzaz, eta gure printzipioi eutsiz, Osakidetzako mailetan parte ez hartzea erabaki dugu. Ordezkaritzaren bidez, pedagogia lan eginez, delegatuen artean. Konfederal mailako egiturak eta ekimenak, zerbitzu juridikoak, negoziazio kolektiboko babesa, ekintza soziala, ingurumen arloa edo bidelagun fundazioak eskertzekoak dira. Donostiako eskualdean, zerbitzu juridikoek egindako lana funtsezkoa izan da. Eta hilabetero argitaretzen den boletinak eguneratuta mantentzen du sindikatua eta gure ekintzarako tresna garrantzitsua da. Genero ekitaterako plana martxan dago eta elak sindikatu feminista izatearen norabidea berretsi du. Azken urteotan, ekintza sindikalaren esparru guztietan plangintzak martxan jarri eta sistematizazio maila bat lortu dugu, baina hala ere erronka batzuk oraindik mahai gainean ditugu. Izan ere, sozializazio espazioak eskualde mailan ez ditugu guztiz garatu eta garrantzitsua iruditzen zaigu emakume delegatuekin talde propioak osatu, esperientziak partekatu eta ikasketa kolektiboa sortzeko prozesuak martxan jartzea. Txostenean aipatzen den beste ardatz bat, belaunaldien arteko erreleboa da.
Azken 4 urteetan, batzorde eragilean, 60ko hamarkadako belaunaldi oso batek hartu du erretiroa. Eskerrik beroenak eman nahi dizkiegu, egindako lanagatik eta belaunaldi berriei utzi diguten ondare sindikalangatik. Sindikalizazioa izan da ildo estrategiko gehisa landu dugun gaietako bat. Ela, sindikatu sendoa da, baino kontra egiteko almena edukitzeko, afiliatu eta delegatuen implikazio aktiboa beharrezkoa da. Sindikatua ez da soilik zerbitzu bat izan behar. Sindikatua parte hartzeko eta borrokatzeko espazio kolektiboa da. Trebakuntza eta baliabideak jarri dira eta zenbait esparrutan prozesuak martxan daude, baino hala ere gehiago zabaltzea eta egindakoetatik ikasi behar dugu. Ez dugu ahaztu behar, datorkigun testuingurua ez dela erraza izango. Gizartea gero eta anitzagoa da eta askotan pertsona migratuek ez dute tratu berdina jasotzen. Arrazakeriaren aurkako borroka lehenesten jarraitu behar dugu eta euren eskubideak defendatzea gure borrokaren parte izan behar da. Era berean, digitalizazioak ondorio kezkagarriak ekarri ditu. Prekarietate forma berriak, lanpostuen galera eta osasun arazoak besteak beste. Etorkizunean, honi aurre egiteko bideak argi eta ondo landu behar ditugu. Sindikatuak babesa eta alternatibak emateko gai izan dadin. Laburbilduz, batzorde eragilearen kudeaketa txostena irakurri eta baloratu ondoren, Donostiako eskualdetik txostenaren aldeko bozka eskatzen dugu. Egindako ibilbidea sendoa da eta erronka berriei aurre egiteko oinarri egokia eskaintzen du. Eskerrik asko. Mil esker, Amaia, eta orain, Luis Fernández, zurea da hitza. Ezkerraldeko eskualdearen azalpenarekin. Aurrera, Luis. Eskerrik asko, Edurne. Nik ez uste dut ja azkena naizela bazkaldu baino lehen, eta gainean nire azken txapa da ezkerraldeak adogako arduradun moduan, 5 minutu aguantotuk behar duzue, eta ja amaituko dugu errekin. Eskerrik asko. Bueno, ezkerraldeak adagoatik bi kontu aipatu nahi ditugu. Batetik, batzorde eragilearen kudeaketa txostenari buruzko iritzia emango dugu, ondo egindako aitortuz, baita ere bere mugak ere nabarmenduz. Bestetik, irakurketa hori gure errealitatea konkretura ekarriko dugu. Hau da, hildu horiek gure eskualdean nola bizi interpretatu eta landu ditugun. Lehenik, azpimarratu nahi duguna da, txostenak testuinguru sozial eta politikoaren irakurketak zuzena egin duela. Proiektu kolektibo bat eraikitzea gero eta individualistagoa den mundu batean kriston lana da. Une historiko honetan bide bakarra dago eskuin muturriko diskurso ez daitezen gure buruan infiltratu. Hain zuzen, irakurketa ideologiko sakona egitea klase ikuspegitik. Kongreso honetan aldaren eredua ere aipatu nahi dugu, hau da, iparraldeko gure ekideen erakundea. Horrek, bere agenda etxe bizitza izateko eskubidean eta auzo zein klase herrikoien antolakuntzan oinarritzen du. Horrela, maza mobilizazioak bultzatzen ditu eta horren bitartez espekulazioaren kontra garaipen legala lortu ditu. Aldaketak egin daiteke instituzioen kanpotik, hau da, herri mailatik. Ezker politikoak herritarren bizitzaren alde egiten ez badu ere, elak eta aldak itxaropenari eusten diote. Entrando ya en aspectos más concretos del informe, desde nuestra comarca queremos detenernos en 3 elementos en los que nos sentimos que hemos aportado con fuerza y en los que el informe acierta al situarlos como líneas estratégicas de estos últimos 4 años. Primero, sindicalización. El proceso de sindicalización ha sido para Ezkerraldea Kadagua un verdadero balón de oxígeno. Este proceso se ha articulado combinando la experiencia de militantes con largo recorrido
con nuevas formas de hacer y, sobre todo, con una seriedad y un rigor organizativo que no habíamos tenido jamás. El trabajo de sindicalización ha generado cambios reales en diferentes campos en nuestra comarca. En la mejora de la organización interna de los centros de trabajo, por supuesto, pero también en el aumento del compromiso militante de nuestra gente, en la participación en movilizaciones, en la atención en los locales y hasta una mejor compatibilidad, a subrayar, compatibilidad entre vida personal y militante de nuestros cuadros. Organizar sindicalmente es un arte. Aquí estamos más de 1000 artesanos y artesanas que tenemos que hacerlo posible. El arraigo de los procesos de sindicalización es la clave para el futuro de nuestros cuadros, de nuestras militantes y de nuestros éxitos, tanto en negociación colectiva como en la lucha por otro modelo de sociedad. Bigarrena, segundo, atención a la afiliación. Como bien recoge el informe de gestión, hemos mejorado este aspecto y en nuestra comarca se nota. Hoy tenemos más de 25 personas militantes implicadas en tareas cotidianas del sindicato. Sin ellas, esto simplemente no funcionaría. La atención de locales, la gestión de expedientes jurídicos, las permanencias, los filtros, las formaciones, el acompañamiento a compañeras, todo esto también es sindicalismo y todo esto también hay que valorarlo y organizarlo. Nuestra militancia merece reconocimiento y herramientas para poder sostener esta entrega. Hirugarrena, euskera. Gurea da euskaldun gutxien dituen eskualdetako bat, eta hori gure oinarrian ere ikusten da. Azken urtean, militanten artean, euskera ikasteko 3 talde antolatu ditugu gure egoitzan. Eta horren benetako eragina izan du, barne erabilera handitu egin da, eta bertako eskualdunei eskaintzen diegun zerbitzua ere hobetu dugu. Izan ere, ezkerraldeak adagoan, euskaraz, bizi eta militatzea elan posiblea da. Ahora bien, como el propio informe señala, también hemos tenido límites. La lucha contra la precariedad sigue siendo uno de ellos. Si de verdad queremos ser el sindicato de la gente precaria, tenemos que hacer muchos más para que esa gente nos sienta como su sindicato. Para ello, no podemos buscar atajos, ni soluciones sin contar con su voz y su participación real. Será un camino más difícil, más largo, más lento, pero es el único que puede producir un cambio real. Ezkerraldeak adagoan, uste dugu lau urte hauek oso emankorrak izan direla. Ildo estrategikoak ondo definituta ditugu. Aldaketak, prozesuak hasi baino ez dira. Ez dira egin. Etorkizuna nahi dugun modua izango da. Beti ere, prozesu horiek lan zorrotz, koherente eta jarraitua eginez gauzatzen baditugu. Eta horregatik, tamaitzeko, kongresuari proposatzen diogu botoa kudeaketa txostenaren alde eman dezala. Eskerrik asko guztiei, gora dela! Luis, eta orain, goizari bukaera eman, eta bazkaltzeko garaia iritsi zaigu, eta mesedez entzun, jantokia hementxe bertan dago, Euskalduna jauregian, jende asko gera, eta mesedez jarraitu antolatzaileak esandakoekin. Gogoratu, txapa bat daramatela gainean. Bestetik, itzulgailuak zuekin gorde, gaur egun osoan gurekin edukiko ditugu arratsaldera arte. Eta orduarekin arratsaldeko saioari 3:00 puntu-puntuan hasiera emango diogu. Eta puntualitatea eskertzen dizuegu. On egin!